ongi etorriak Izarretako gerrara. Zer zote dugu ikusiko? Pentsatu duzue akaso bart gaueko misil supersonikoaren arrastoa Frantziako armadak egindako mehatxua izan daitekeela, ertzainasen lutsa delako taldeari, Frantziako turra ez ikutzeko, ez da ukurritu ere esateko. Tira, Iruña aldean ikusi da, Realde Katalanetan, Nafarroko beste toki batzutatik ere bai, Ane Lindan ere, bertan da gainera, ez dakite Ane misil supersonikoaren berri zuzenik izateko aukera izan duzun, edonola ere, sare sozialetan Twitterrean ikusi dugu Nafarrek segituen dutela analiz egiteko gaitasuna, segidan pantailan ikusiko dugu gainera, baten batek zera zioen, fumigatzea lanetan ari den baten batek, kubataren bat edo beste, gehitxo ez ote duen hartu, tirane, badakizu zerbait gehiago honi buruz, kubatari buruz aparte, misil supersonikoari buruz diote. Ni hona datorri naiz, Iruña datorri naiz, kuetea ikusteraz, bakizu hemen, kuetiko esaten diotela, eta bai, hemetik pasatzen ikusi izan genuen, eta nik uste hau izan daitekela San Ferminetako kuetearen behar bada preludio moduko bat. Hala, espero dut behintzat, eta ez izatea estatu frantsesak erkorekari bidalitako mehatxu bat. Zuk esaten duzu behar bada ertzainasen lutsakoei bidalitako mehatxua dela, baina izan daiteke justo kontrakoa, eta niri horrek ja falta zitzaiguna. Osea, ejerzito frantsesak ertzainei babesa eskaintzen, ja falta zitzaiguna. Osea, hauek eskatzen dute, más material, ez dakit zer, pelotas de goma ez dakit nor, eta estatu frantsesak esaten du, bueno, kueteak baitu ere, ostia, kontuz horrekin, nik espero dut, behintzat, hori, San Ferminetako prestakuntza bat izatea. Zabalak izuen nolakoak direzen Nafarrak. Bueno, adire zapurtxuet brutikoak, baino oso jatorrak. Argi, ze uztailaren 6aren preludio izan daitekela hau, koetikoa baino koete tzarra izan da, bart gauekoa, askok ovni bat ere baute zen, sare sozialek badakizu askorako ematen duela eta jendaren irudimena, eta denbora galtzeak ez duela mugarik, edonola ere, Izarretako gerran bete-betan sartzen ari garen honetan, aizue, Frantziako turra, Euskal Herrian barrena ibiliko da laster batean, eromena, bazter guztietan, trafiko etenak izango direla, badirudi, kasi pandemian atzera egiteko puntuan ere bagaudela, turrak Euskal Herria zeharka dezan, hori bai, ikurrina, balkoietan jarritan, goazen ikustera azken orduotako azken mehatxuak edo zeintzuk izan diren, ongi etorri, countryera, kanpainaren aurrean, ertzaintzaren baitako zenbait sektore asindikal Espainiar zalek gauzatutakoa. Laugarren atala, Izarretako gerra, larunbat honetan, ETV batean. Nik nahi nuena hain zuzen. Ertzainas en lucha presenta. Nuestra rebelión es lo único que queda para que el imperio retroceda. Y creemos que tú puedes ayudarnos. Ikusten da, asteburu honi begira, teinkatu nahian segitzen duela behintzat ertzaintzaren talde honek nolabaiteko boikota ere mai gainean egon daitekela ikusteke zer nolako erantzuna izan dezaken, edo nola ere asteburu honetan baten eta bestean zabalduko dena hauxe izango dela zalantzarik ez dugu. Gauzako nela, ikusten duzu aukerarik hau guztia baldintzatzeko. Zu bere garaian txintxeten proposamenare egin zenuen, baina egia dena da baten eta bestean albiste dela, trafikoetenak ez baldin badira, aparkalekuak atolatzen, bolondresak eta beste, nola ikusten duzu kontua. Bueno, bolondresen kontua niri iruditzen zait benetan eskandalosoa. Osea, eskatzen dute jendea bertara joatea,
doainik lan egitera. Eta imaginatzen dut batema joango dela eta guzti, mesedez, ez lan egiten baduzu, ordain diezazutela, mesedez, hori da minimo bat. Eta gero ja, bestalde, osea, hemen badirudi, turraren kontra dauzen bakarrak, ertzaina zelutxakoak direla. Por cierto, imaginatzen dut saretatik eta ikusiko zenituela, zer nolako matxirulo arroputzak direzen, eta hau bagenekien, Ze kurioso, hau bagenekien aspaldianik ari ginen esaten, begira ze matxirulo, ze arroputzak, ze agresiboak diren, eta batzuk, apurtxu beti igual neonaziak ere bai izan daitezke. Eta hori batean, eraso egiten diotenez, orain arte lastantzen, burua lastantzen egon den jabeari eraso egiten diotenez esate dute, zer nolako munstroa sortu dugun. Eta orain munstruari aginak behin ikusita, haiek ere beldurra daukate. Hane, zentzurretan, zuk kanpaina nolabait baliatu ditu, hau marketingen nolabait definitzen da, ezta? Marka bat bestearekin nolabait batu, etekina biderkatzeko edo halako jauzi kuantiko bat gauzatzeko. Kasu honetan ikusi zagun, zer egin duen Anelinanek, segidan azalduko digun azken agenda kontuari begira. Esan genezake despotorre jarrera bat ere badela, ez da, ez da bakarrik ikuskizuna, jarrera bat, marka bat honezkero. Bai, noski baiet, zipaiorik ez, turrik ez da ere, hemen bizitza honetan balio duen gauza bakarra despotorratzea da. Gora punka eta gora barreak, eta bariku honetan, 30ean, batek entzuten bagaitu, Logroñon izango gara, Logroñok oso rima ona dauka, Logroño despotorrorekin rimatzen du, eta bertan izango gara gaueko 10:00 bertako sala baten, beraz, oraindik ere sarrerak badaude, etor zaitezte, poliziarik ez, despotorrea bai, mucha polizia, poca diversión. Toki egokia da zuzen ere, alako ikuskizun bat egiteko, Logroño bera, tradizio militarrari helduaz. Amaitzaldera militarrei buruz hitz egin dugula, segurtasun indarrak Euskal Herrian, hamarkada luzez egindako kalteari nolabaiteko gorazarre egin diote, beste ere badirudi Belok jauna kasu horretan gainera veteranoa dela. Besteak beste, torturaren biktima izandako herritar askoren aitortza ezaren egunean bertan etorri diren adierazpenak izan dira gainera, nahiko deitoragarriak oro har, asko izan dira erreakzioak, biktima izan direnak, euren senideak, azken batean biktima guztien aurkako mezua izan delako, besteak beste alderdi sozialistako buruza izan dako Belo jauna, baina tira, Felipe Gonzalezekin zuen harreman estua ere saretan ikusi dugu, argazketa guztia. Bai, berak esaten baldin badu haien lana oso ondo egin izan dutela, nik sinesten dut. Haien lana zoritxarrez oso ondo egin izan zuten. Haien lana torturatzea zen, haien lana, hori zelako haien lana, azken finean. Eta azkenean emoten du gauza hauek ahasten goazela. Eta, atzo izan zen torturaren aurkako duguna, eta bitu zer nolako humilazioa jaso behar izan zuten berriz ere torturaren biktimak izan direnak. Eta inolako errekonozimendurik izan ez dutenak, edo oso errekonozimendu gitxi behintzat. Eta memoria historikoari buruz askotan hitz egiten dugu, baina hain hurbil ditugun gauza guzti hauek, honi buruz ez da ia inoiz ere hitz egiten. Bai, haien lana oso ondo egin izan zuten, zoritxarrez. Alaxen, ziur kontu honi buruz hizketan segitzeko aukera izango dugula, besteak beste, Lasa eta Zabalaren senidek, Pili Zabalak esate baterako, tortura pairatu edota senidiren ezki ere deia luzatu behitzien, bart besteak beste, akaso Europarare jotzeko, torturatu guztien aurkako eraso zuzenak direla iradokita, eta nolabaiteko ohartarazpena eginez, hau benetan argitu, aitortu, eta berrezala konpondu ezen berriz ere gertatzeko arriskua dagoelako. Anelindanen, koetikoaren ikerketan utziko zaitugu, argi Logroñon, despotorreak ziurra askoren txalo zaparrada jasako delako, baina akaso beste askorentzako ez da oso gogokoa izango. Beraz, datorren astarean eta osorik gutatu mesedez Logroño alde horretatik. Eskerrik asko. Muixo handi batzu doi ere, agur!
Eta adio esateko, Iñaki Sotok Garagunkarian, ateratako editorialari erreparatuz, hauxe azken mezua, Kalifornian ere ez dela gertzen. Bai.